Emango eten, Honekin ingo zu. Zuretzat. Eskerrik asko. Negar egingo luke nire amapalekin. Negar egingo luke nire amapalekin. Negar egingo luke nire amapalekin. Zibilak esan haute iziro eukin, tolosan behar dala gauza erabaki, giltzapian sartu naute poliki poliki. Nekar egingo luke neure amapalekin. Jesus tribunalean zutenian sartu, ez zion Pilatosek kulpari bilatu. Jesus tribunalean zutenean sartu, ez zion Pilatosek kulpari bilatu. Neri ere aurkitu ezaran, ez didate barkatu. Zergaitik ez dituzte eskuak argitu. Zelatik atera fiskalen etxera, abisatu ziraten joateko berehala, ez etortzeko gehiago probintzionetara. Orduan hartu nuen Santander aldera. Eskerrik asko.